Gaur egun iparraldean, gurasoen gehienak erdaldunak dira, altaien aurrentzat euskarazko ikasketen autua egiten dute, eta horregatik eskola elebidun eta ikastoletan aurren kopurua emendatuz doa. Gaur egun 10 ikastolan, kasik bi aurretariko batek euskarazko ikasketak segitzen ditu. Hala ere, eskolatik kanpo nerabe eta gazteek parada gutxi dute euskara erabiltzeko, eta horregatik Euskal Elkargoak 3 dispositibo sortu ditu erabilera laguntzeko eskolatik kanpo. Lea euskarazko harrera eskaintzen duten haurtzaindegien labilizatze dispositiboa da, 0 eta 3 urtekoentzat. Baldintzen bilduma batean oinarriturik 3 eredu daude lehan, bat murgiltzarena, funtzionatzen du haurtzaindegiak funtzionatzen du osoki euskaraz. Elebidutasun orokortua, nun aurrek egun guztian 2 hizkuntzak entzungo dituzten, euskara eta frantsesa, eta hautuzko elebiduntasuna, nun burasoak hautatuko duen bere aurrarentzat hautatuko den edo erabiliko den hizkuntza, frantsesa edo euskara. Teknikariz osatutako batzorde batek haurtzaindegien eskaerak aztertzen ditu eta ondotik baldintzak beteak badira haurtzaindegiak 2 urtetako labela lortzen du. Aldiz ez badute baldintzak ez bat dituzte betetzen, Herri Elkargoak laguntzen ditu egiturak baldintzak lortu arte. 2 laguntza mota uztartzen ditu Elkargoak. Alde batetik laguntza teknikoa, lan taldeak euskara erabiltzen laguntzeko, eta bestalde diru laguntzak eskaintzen dizkiegu, hainbat erosketa edo formakuntzaren pagatzeko. Gaur egun iparraldean 70 haurtzaindegi badaude eta haietatik 30ek Lea dispositiboan parte hartzen dute. Dakigunez, Lea haurtzaindegietatik pasten diren haur gehienak euskaraz eskolatzen dituzte gero gurasoek eta guretzat pauso importantea da. Euskaraz diosta, Lea labelaren ildotik iraikia izan den label behia da. Hau da, eskolatik kanpo gazte eta aurrek euskaraz denbora gehiago pasa dezaten, 3 eta 17 urte arteko aur eta gaztentzat eraikia izan da. Euskara diosta labelak 2 erronka ditu. Lehena da aurrak euskararekin duen hageman denbora luzatzea, eskolatik kanpo denbora gehiago ukango duelako euskaraz aritzeko. Eta bestea da aisialdiak euskarari ekartzen dion dimensio jostagarriari esker, behar bada handitan aurrak euskararen autua egingo duela bizitzeko. Labelak 4 eredu ezberdin ditu, 2 murgiltzean eta 2 elebidunean, eta labilizazio galdeak batzorde batek aztertzen ditu eta erantzun bat emaiten. 2 eredu dira murgiltzean, bat da pilaka, aisialdi zentro osoa euskaraz aritzen da, eta bestea taldeka, hizkuntza taldeak sortzen dira eta gutxienez talde batek euskaraz egiten du egun guztian. 2 modelo elebidun dira ere, bat da aldizka, egun guztian aurrek euskara eta frantsesa entzungo dute, eta bestea da erdizka, jardueren erdia gutienez izango da euskaraz eta bestea frantsesez. Lea labelarekin bezala, 2 laguntza mota eskaintzen ditu Euskal Elkargoak, bat da laguntza teknikoa eta bestea diru laguntza. Gaur egun iparraldean 55 aisialdi zentroetarik, 10 dira dispositiboan sartzeko gogoarekin. Beraz, artea euskaraz, hori 6 urteetarik goiti pentsatua den dispositibo berria da. Hori beraz Euskal Elkargoak baditu 21 eskumen eta hauen barne kulturaren edapena garatzeko lujaldean. Konkretuki erakasleak AEK-aren dispositibo berri baten bidez, formakuntza eredu berri baten bidez euskara ikasten dute. Gaur egun 5 egitura sartu dira gure dispositibo berrian, iparraldeko kontserbatorioa, Baionan kokatua dena. Arte Goi Eskola hori Baiona eta Miarritzen. Gero bada ere Hendaian lanetik egina musika eskola elkartea. Azparne aldean den Soinubila musika eskola eta bukatzeko Kanbo Uztaritze aldean den Musikas musika eskola elkartea. Helburua da hemendik urte zenbaitera gitarra, pianoa, antzerkia edo musika heziketa euskaraz ukaiteko aukerak biderkatzea.